Ongi etorri Berria Telebistara, beste elkarrizketa digital batekin gatoz. Oraingo honetan Iraia Iparragirre dugu, Realeko jokalaria. Bihar beteko da urtebete Realak Granadan Espainiako kopa irabazi zuela eta berarekin gogoratuko dugu balentria hori eta denboraldi honek ere eman duena. Kaixo Iraia. Kaixo. Bueno, hasteko nola daramazuzuk konfinamendua, badakigu azterketekin zabiltzala eta bueno, behintzat tarte gehiago izango duzula azterketa horiek prestatzeko, ezta? Baina, bueno, ez berdina, ez? Ezo zerrarra da, baina, bueno, egia esan zuten gara entzun bezala oso ondo izitetortzen, bada azterketa hauei aurreiteko, eta, bueno, behintzat, ba, behar duten denbora eskintzeko. Esan digute baita ere, sukaldatzean nahiko gustatzen zaizula, aritu altzara sukaldean, egun hauetan ere. Bai, bueno, denboa da denen, esan dutzeko, konfinamenduak denbo asko mateu, bai, bueno, nire ikasten ordu asko pasatzitu dut, ordu sukaldatzeko ere ez dakaten besteko denboa, baino dakaten tarte egiten gustatzen zait. Eta, bueno, pixka bat, falta motako duzure baita zelaia, ez? Entrenatzea, zu oso talde girokoa zea, eguneroko zubietako giro hori, entrenamenduak, taldekideekin egon. Bai, ez? Hauei, lagunei eta esaten diet, ez? Azkenen noituta nago egunero hainbeste ordu ekipoko egin pasatzea eta errepente hori guztiak entzen dizute eta bakarrik entrena hartu errezu etxian sartuta, ba, bueno, ez berdintasun handia da eta azkenen gogo handia da, ba, itzultzeko, jendea ikusteko eta berekin, ba, kirola, ez? Gustatzen zaigun kirola disfrutatzeko. Bihar, beteko da urtebete Granadan kopa irabazi zenutela, ze oroitzapen datorkizu urtebete eta gero, Iraia? Atzo gainak gurasoekin komentatzen esaten nuen, ze sentsazio ona nitu noen dela urtebete egun hauetan. Ez, azkenen urduritasun horiek, ez? Tximeretatxo horiek bagen nitu bat tripan. Azte urun Granadan gineo zelako, kopa erreinan, kopa jolaztu eren nulako, eta bueno, ba, zoze positiboa, ez? Eta ikusten zen mendikan urtebete pasata gero, gauzak erabat aldatu diala, eta zoela etxean sartuta ezin atera. Orduan, bueno, ba, oroitzapen horiek goatuaz, ba, egia esan kriston sentsazio positiboa ditut. Sua dokumentalean ikustea, hortan sinisten zenutela, ez? Oso giro batua zenutela, zu zinen hori sustatzen zuen bat, ez oso talde esan dugun bezala oso talde girokoa zara, hori izan zen irabazteko gakoa? Bai, gubangenekin azkenen genekan arerioa ez ala bat erresi izango, baina ez da bakarriten ikoki nolako gaitasunako, bueno, ze zure gauza positiboak ikusten, azkenen psikologikoki ere gauzak asko, bueno, azkenen paper handia jokatzen dute, eta gure kasuan ikusten ere horrek asko lagundu gintula, ez? Ba, bueno, prestaketa psikologiko horrek eraman gintun, ba, bueno, partidua galdutzat ez da segundu batean hartzea, eta, bueno, pues, borrokatuz, ba, azkenen, lortu genuela ikusi izan, orduan ba, bueno, ba, horrekin, ez? Zuretzako gaina finaloi denentza, baina zuretzako bereziki oso garrantzitsua izan zen finaloi jokatzea, ze semifinala edo finalerdia galdu egin zenun, etxean Alaberrezko istripu bat izan zenulako, aurreko aste horiek eta semifinalat galduta gero burun izango zenun gauza bakarra finala jokatzea izango zen, ez da, Iraia? Nola bizi izan zenitun aurreko aste horiek? Ba, ordurri ez. Nik uste mundu guztia jokatu nahiko lukela horrelako aukera bat, ez? Eta azkenen bazok esan bezala, ba, estripua bat eukita gero ezakizu jolastuko ezun, azkenen nik beti esaten, nik postu ez daukat inoiz irabazita. Orduan, asteri ikusi behar da, zeintzuk dauden, ba, nire kasuan lateral bezala, zeintzuk dauden, ondo egiteko gai, o, bueno, ba, egoera honean, ez? Sasoi honean. Eta, bueno, ba, nik istripu egitea gero esan nuen, ba, ondo entrenatzen, nidakiten ondo egiten, eta konfiantza transmititu erdiet entrenatzaia, nik ere aukera egiteko partiduan. Eta, bueno, nik uste ere gauzak ondo egin itula, eta partiduan ere, ba, egia esan, sentsazio onak inatean izan. Eta, ze sentitu zenun, zelaira iristean zaleekin dako harreraz, ikusi, zure kuadriakoak antzeudela sekulako zure argazki batekin, ezakit, zelairatea eta hori dena ikustea, ze izan zan zuretzako? Arrotasuna, ez? Eta privilegio duna sentitzen aizela, azkenen daukatzen ingurua
unero apoiatzen ditela, gauzak honea jute janen erresa da apoioak jasotzea, baino gauzak ez zidu jazenen ere jende hori sentitzea, eta bueno, ba, azkenen, nik uste erreginan kopa, bai, partidua, besteik ez da, baino, ez dakit, historiko kilenen baldiz, zu parte hartzen zauden bitartean, erreginan kopa jolastea, iristea, nik uste ez da bakarri partidu bat, hor, atzian gauz asko daudela, eta bueno, ba, lasaitasun hori transmititzen duten jende hori gertu ukitzea, azkenien Granadan ikusi izan, ez? Nere gertuko jendea beti onduan nekala eta bueno, neri horrek ere lasaitasun handia eman zian eta nik uste gauzak ondo iteko, nik uste gauzak ondo hobeto egiten diala gauza zu lasaita duenean edo bueno, gauzak argi ikusten dituzenean eta bueno, ba nere kasuan nere kuadriakoan nere familikoak eta inguruko jende hori gertu sentitzean lasaitu nindula, ez? Baize, erronka zaila zenun aurretik, Ludmila zaindu hartzen nun, Atletico Madrileko jokalari ziurrenik arriskutsuena, momentu batzutan sufritzen ikusi zitzaizun, baina etzenun burua jetxi, ez? Azkenen taldeak ondo estutu zitun hortzak, eta horre ontzen gakoa, ez? Behar bada, baita ere zorte apur batekin, bai, momentu batzutan, ez? Bai, zuk esan bezala, ez? Hor dago gakoa eta bueno, ni banekin paper oso zai bat nula eta banekin gauza guztiak etzitezia dako nik nahi nitun bezala. Baina, bueno, ekipoa ginean, ez? Eta hor ikusi izan, ez? Nire akatsak ondokoak laguntze zitiala edo kurritze zitula eta bueno, nik ere ba, beste laguntza bat ematen niela nire ekipoko ez? Eta hor ikusi izan partiduan. Orduan, ba, bueno, gauzak zaiak izan zian, oso zaiak izan zian, baina ez ezin ezkoak. Eta ondorengo ospakizun luze haietaz, zerekin gehatzen zea? Zerekin? Ez dakiz, ezin honizuke esan. Baina, eske, da guztia, ez? Euskal Herriera itzuli eta inbestiko harrera ikitzea, izugarria. Eske, ezin honizuke esan zerekin gehatu, alko nintatiken. Dakit. Bada momenturen bat bereziki gogoratzen duzuna, ezakit herrian harrera egin zizuen momentu hori, zu oso herrikoa zea, oso lasartekoa, herrian bizizea, ezakit agian herri-zerri egindako ospakizun hori lasartera iritsi izanak ere aipatuzun arrotasun hori ematen dizu. Bai, hori izango nizuke, adibidez, lasarte iritsi eta jo, lasarteko plaza, bueno, herriko plaza, jotorot bat ez tala sartzen ikustean, balkoi hortatik an, nik uste bizitzen ez dela horrelako gauza bizituko berriz. Eta egia san ni horrekin gatuko nintzake bai. Eta zertan aldatu da urte honetan iraia eta taldea, ez? Azkenean bana inflexio puntu bat izan zen kopa irabaztea, zertan aldatu zehazu eta taldea, ez? Aldagela, aldatu zen, jokalari batzu juntzian, besteak etorri, ze aldaketa nabaritu duzuzuk urte bete eta gero? Pertsonalki, gauzak nire ustez, oza, erregin nienko pata gero reflexio puntu handi bat izan zen, eta, bueno, egia esan ikusi nun nire esfortuak ere bere fruituak eman zitula, eta, bueno, ba, bai dala egia, ba, parti hortatik angerora, esaten dezula, ez? Jo, ekipo honen parte naiz eta nire aletxo handia jarri dut. Orduan, ba, bueno, ez, privilegio hori ekitzea ez bedo honark eta hori beharrezela baloratzea iritsi nintzen, eta, bueno, gauzak ezin ezkoa diala ikustean, ba, bueno, azkene motivazio bat ematen dizu, ez, ba, demoraldi honi begira, ez, eta, bueno, ba, urten hasi gea, ondo hasi ginean, baina gauz batzuk, ba, bueno, beste urte bete da, eta beste urte berri honetan, ba, gauzak batzutan ez diatea agun nahi genitu bezala. Baina, bueno, hor dakazu beti, ez, poko bat, ez, esateizuna, jo, motivatzen zaituna, eta esateizuna, gauzak ezin ezkoak ez dia, ez, gauza posible dia, orduan gauzak aizki dihoa zenen, ba, hori, ez, txipaldak eta hori egitzea, eta bintzat, ba, motivazio horrekin, ba, gauzak aizki dihoa zenen, ba, bultan hori ematea, ba, lortzea, edo, bueno, saiatzea, ez. Taldeak espero baino gutxiago lortu da urten, irai aurreikuspen gehiago zenituzten, aurrekoan Maria Suni entzuten nion, ba, bueno, agian ez dela zuek espero zenuten denboraldi biribil hori izan, edo behintzat etena arte etzala, ez? Etzala izaten nahi zuek esperotako denboraldi hori. Zuk ere bat zatoz? Denboraldi gauzi gozoa, ez?
Uzten jazu aurreko denboraldia top-top eta, bueno, ba, aurreko aurten asinanean denboraldi berriarekin, ba, bueno, esatuz joe, eman dugu nivel handia, ez? Eta hori mantendu nahi, hau, ze hori demostratu dugu, baina, bueno, ekipoak aldatu dira, jokalariak hundia, zuk esan duzu bezala, beste jokalari bat etorria, eta, bueno, ba, momentu askotan, egun nahi genitun bezala gauzak ez dira, eta, baina, bueno, horri ere buelta emateko kapazak izan gara, eta aurreko urtean lortu genuna, Erreginan kopan lortu genuna, ba, urten ez dugu lortuko partido baten eliminatu ginelako, baina hori da futbola daukan edo kirola daukan xarma, ez? Ba, bueno, azkenen partido batea, Erreginan kopan adibidez, partido batea jokatu nezula dena. Eta, bueno, ba, guz sorte txarrak dio genuen, ba, urten Erreginan kopan penaltitan kanporatzea. Eta Superkopako kolpea ere gogorra izan zen, ez? Zu ohituta zaudalako momentu gogorrak bizitzera, ba, denbora luzez min hartuta antzinalako, bueno, hori nola kudeatu zenun zuk pertsonalki? Bai, egia zen, Superkopako partidua, bai izan zala, bueno, esaten han, ez da plazteko aldurra horren eta espabilateko, ez? Bueno, ba izan zala partio bat, ba, triste, ez? Ateratzea partio hortatik anzaren, joe. Benetan, guk gugai garena demostratzeko partioa etzan izan, etzian gauzak ondatea, etzan planteatu ondo, eta bueno, baina akatzetatik, nik uste akatzetatik noendik eta indartxu guatatzeko aukera da gazula. Eta nik positiboki hartu nun mantzi guten, ba, bueno, paliza hori ez, esango du paliza izan zela. Paliza horretatik azkenen, ni reportauta batean izan, ustetelako partidu batean ez dala benetan demostratzen gu garena, ez? Orain bukatze zaizu ekainan kontratua iraia, urrungo denboraldian zubietan ikusiko zaitugu? Ba, bueno, hoa indikan, a ber, nahi dut ikusi, a ber, aurten nola bukatzean, ze hoa indikan gatazka lata da, ze pasakoan, ez, biegakin eta dena, eta, bueno, lia san hor gabiltza, ez, ikusten a ber nola bukatuko dan, eta ikusiko da urre urteari begira, lia san oain azterketekin nago, eta burua pixkat zentratuta dakat unibertsitatea ibei da, eta, bueno, ba, gero-gerokoak, ez. Gonzalok jarraitzea behar bada garrantzitsua litzake bera izan delako zugan konfiantza gehien jarri duen entrenadorea, ezta? Baina, ni beti izan, eta Gonzalo gauz on asko ditu, ez? Eta hori ikusi da gurekin daraman denbora luze honetan, ez? Baina, bueno, ikusiko da zepasako da, nezakik zepasako da, berari ere kontratua urte mukatzu zaio, eta, bueno, ba, hori klubaren arabera izango da jarraituko du, no, ez? Eta besteak jokalariok ikusiko dugu zer gertatzen duen da zer ez esaten dizuten bezala. Konfinamenduan kontu honekin gauza guztiak hankaz gora jarri dira eta ez dakik guzti pasak lan eta biharko gomean. Ba, mila esker iraia eta beste bat arte. Mila esker zuei.